Aireportuak ez dira hiri baten zabalgunearen oso desberdinak. Etorbide luzeak, denda ilara amaigabea, jende noragabea. Espalitz megafoniaren gaitik. Last call for passengers Aruto Shai and George Stevens booked on flight 372A to New York City. Please proceed to gate 3 immediately. Denok desio izan dugu inoiz halako dei pertsonalizatua jasotzea. Gure izenak entzun aireportuko bozgorailuetatik irristatzen. Gureak eta ez beste inorenak. Ahots metalesko horretan desesperazio nota batzuk antzeman. Norbait gure zain dagoela sentitu. Gure eta ez beste inoren zain. Anya Norborg. Anya Norborg. Aireportu osoan nola durundatzen den entzun nahi nuke. Last call. Norbait zain dudala sentitu. Merezi izan duela dena atzean ustea.